animalia gustuko dituzu? Animaliak, orokorrean, Ez, etxeko animaliak. maskotak. Bai, Tira, batzuk oso politak dira, zoragarriak. baina ikusteko, zaintzeko ez. Zer esan nahi duzu? Lan handia ematen dute, nik ez ditut nahi. Nik bai. Maskota bat hartuko duzu? Pentsatzen ari naiz ezakit txakurra ala katua. Katua, hartu katua. Zergatik? Oso garbiak dira, oso askeak, lan gutxi ematen dute. Niri lanak ez dit beldurrek ematen. Orduan hartu 100 ardi. Iker! Egia esan, txakurrak zaintzea erraza da. Seguru zaude? Jende askorentzat oso maitagarriak dira. Bai, maitagarriak eta fidelak. Enago ziur. Zergatik, ozka egingo dizu. Ez. Baina agian ez da nirekin ondo moldatuko. Maia favorez, txakurrak beti moldatzen dira ongi pertsonekin. Pertsona guztiekin ez, agian nirekin ez. Proba egin, Nola proba egin? hor dator txakur bat. Ai, ama, ze txakur polita. Kaixo, ederrori. Ei, oi, nola du izena? Pixpi. Oi, pixpi. Kaixo, oi, zoragarria da. Pixpire oso pozik dago zurekin. Ai, bai. Ai, ze poza. Pixpi, zintzo portatu, Agur. Gero arte bai. Agur. Zer, erabaki hartu duzu? Txakurra hartuko dut. Txakur gizajoa. Aizu!